Joseba Llano eta Aitziber Alaba orain, gaurko jardunaldia itxiko duten bizlariak, Aiaraldeako Euskalgintza Kontseiluaren izenean datoz, azalduko dutu digute, bueno, bada urte bete eskaz, kontseilua martxan jarri zutela. Biak dira Aiaraldeako Euskalgintza Kontseiluko kide, Aitziber langilea da, bertako liberatu eta zu talde eragileko kide. Na, berei utziko ditza eta ea, hemendik ere zerbait interesgarri atera dezakegun. Hori da gure asmoa, zerbait interesgarria kontatzea. Bueno, gure asmoa litzateke kontatzea, hemen azken bi hiru urtetako bidai baten historioa. Bai? Duela hiru urte sortu bidai honen asmoa, baina egia da azkenengo urte izan dela igual interesgarriena edo kanpora begira batez ere loratu denean gure bidaia eta bueno, gauza interesgarrienak guretzat behintzat horra gertu direnean. Orduan, batetik nondik gatoz edo kokapena eta atzera begiratua azalduko dugu jaiotzea eta ofiziala, hor jartzen dugu gure Euskalgintza Kontseiluarena otsailaren 12an, baina aurretik egin genuen lan hori guztiare komentatuko dizuegu. Instituzioekin akordioa maiatzaren 13an egin genuela, 2016an, horregatik esaten dut azkeneko urte betean egindako bidai horren kontakizuna. Gero, kontseilua ekainaren 3an, osea beste bi kontseilu guk deitzen diogu, erakundeari osatu dugun erakunde edo foroari Aiaraldeko Euskalgintzaren kontseilua, baina asanbladari edo batzarrari kontseilua ere deitzen diogu, ez? Eta bertan izango litzateke organo hori gorenak eta bertan hartzen dira erabaki nagusiak, ez? Orduan hiru kontseilu egin direla urte honetan eta bueno, eta urrengo kontseilua hemendik utzira daukaguna, vale. Kokatzeko ekimen hau, bueno, pues euskararen normalizaziorako tresna baten bila genbiltzan eskualdean. Igual lehendabizi Euskal Herriko mapan kokatzeko Aiaraldea izango litzateke Araba eta Bizkaia artean dagoen lurralde. Arabak da, baina Bizkaira begira, eta horre 9 udal, ez, Laudio, Amurrio, ez astutzeko, Orozko, Urduña, Aiara, Arrankudia, Gazoio, Arakaldo, Artzeniega eta Okondo. Hoi guztia gaude ordezkatuta erakunde honetan, ez? Ordun, herri hoietako eragileak, euskaltzaleak hasi ginen biltzen eta hasi ginen bultak ematen zerbait berria egiteko. Eta zuetako askok imaginatzen dute zitura horretan egon zaretela askotan pentsatuz, bueno, goazen beste urrats bat ematera, baina goazen beste urrats berri bat ematera, diferentea, orain arte eginez duguna, gutariko asko ere, hainbat bataiatan ibilitakoak euskalgintzan, eta zerbait berriaren premia hori sentitzen genuen, ez? Ikusten genuen ere hor indarrak bildu, sinergiak, euskaren aldeko sinergiak idei hori hor geneukan, orduan entitate eta norbanakoen bilgunea, gogo eta partekatzeko leku bat behar genuela, norabide batean, eskualdean ez dago momentu honetan erreferentzialtasuna hartzen duen erakunderik ez dago. Gero geografikoki be bai eta sozialki sakabanatuta dago eskualdea, orduan ezin dugu esan ezer dagoenik egituratzen duenik. Ezerrez, hor lastu egin dut edo ez du komentatu, duela 5 urte hor sortutako eta denok zuetako askok ezagutzen duzuen Aiaraldea komunikazio leioa, ez, ekimen horren bueltan ere, edo horrekin batera, edo horri esker ere, jartzen da guztia martxan, ez. Hori gabe, ezin dugu segurazki hau irudikatu, ez, Aiaraldea komunikazio taldea. Eta, bueno, eta gero azkenengo pauso izan zen, pasaren urteko txaiaren 12an, bueno, bagoazen, eraketa batxarra ofizialki, eta musika eta zera guzti, ofizialtasun guztiarekin. Zer egin genuen, orduan, bale, hasia bagenekien, zer landatu, zer erein nahi genuen, baina ongarri prestatu nahi genuen, ez? Orduan, horretarako, ba, bueno, amia, inezkoan mehatzua, bueno, zuetako asko segurazki ezaguna egiten zaizuen tresna hori, euskara eta kirola, ba, adibidez hasi ginenean biltzen, garai horretan ikusten genuen, euskara, bueno, aisialdiarekin lotuta, badela eremu bat, ez umeena, ba, asko hilitakoa, asko landutakoa, baina euskara eta aisialdia eta gainera adin tarte konkretu baterako, ba hor izugarrizko utzunea dagoela momentu honetan. Guk gure eskualdean ari ginen 3.000, uste dut, 3.000
adin 18 urte, osea 6-18 urte bitarteko gazteek erabiltzen dute hori, araldi edo praktikatzen duten euskara eskola kanpoko ekintzetan, eskola kirola, klubetan eta lakoetan 3.000 baino gehiago. Uste aipatzen denola, ez klubetan, bueno, zendatuta, mendi taldeak eta bar, ez? Bueno, ba, euskararen presentzia oso eskasa. Oso eskasa, ez? Atintarte horretan, jakinda ezagutza nolakoa den, eta jakinda gainera, monitore horietako asko, euskalduna direla. Bueno, ba, gero realitatea, ikusten zen. Hori ere landu genuen aurretik, ez? Oraindik kontseilua zegoen eratuta. Eta gero, hausnarketa eta buelta asko. Osa, honen atzean egon dira bilera asko, bilera talde eragilarenak eta talde zabalean, badeitu jendea eta jode, ikusten genuen lehenengo bilera 30 lagun. Urrengo bilerara 30 lagun hoe mantentzen zirela eta incluso beste baten bat. Eta hori mantendu egiten zela. Ordun, guk argi dago hor talde eragilean eta sorreran ibili ginenok hartu genuela momentu horretan kalean zegoen zerbait da. Honen meritua ez da hor ibili ginen 4-5 edo lana eta bar, baizik eta gero kalean erreflejo izan zuen eta badago, osea momentu batean euskalgintzan azkenen urtetan joera izan dugu momentu batean fatalismora jotzera, segurazki igual hor gabiltzanok pues urte askoren ondorioz bueno, pues errez jotzen dugu jarrera pertsonal batera eta gero gara konturatzen indarra kalean bueno, berriztatzen ari direla eta aldatzen ari direla eta sinergia berriak sortzeko aukera dagoela. Eta hori jaso genuen guk, ez? Gari. Orduan, laudion, otsaiaren 12an egin genuen eraketa batzarra. Ez ordurako serio egin nahi genuen, orduan jendeari esan genuen. Bueno, hau elkarte bat izango da, baina eragileen elkartea momentuz. Norbanakoena egia da parkatuta daukagula, bueno, momentuz ez dakigula beren kajea nola egiten dugu, baina eragileena, orduan. Eragile bakoitzak izendatu beharko du pertsona bat, izen abizenekin, nan zenbakia. Ordezkari hori ofizialki onartu beharko du beraien artezkaritza kontseiluetan edo zuzendaritza taldetan. Osea, gauzak serio egin egin. Unez, joango da Laudioko gazta asanbladatik ez dakit noiz eta ez dakit zein ez. Paper batean sinatu eragile hortako daritzak onartu behar zuen, bueno, hori guztia. Eta hori geneukanean, ba, eraketa batxarra estatutoak onartu genituen, zuzendaritza taldeak ofizialki egin behar den tramite hori guztiak, ez? Eta hori izan zen pixkat, ba, ofizialki sortzen denean. Zenbat elkarte hor, ba, 40 eta azkenengo hilabetetan elkartu dira beste 3. Bueno, hor daukazue zerrenda, ez? Eta hor dago denetatik, hor daude ikastetxeak, asko, gero komentatuko horren inguruko hausnarketa, kultura elkarteak, kirol elkarteak, sindikatuak, bueno, ba, urbiltzen zen jende guztia, gu ere urbildu ginen eta hor lanketa bat egin zen, bueno, goazen, hauen bila goazen ikutzera, baina egia da, erantzuna, nik uste dut inork ez zuela esetxe zen. Osea, denak begionez ikusi zuten hor parte hartzea. Zer zen eskatzen zana? Izena ematea, bertan zerrenda horretan agertzea. Hasieran ematen du erreza dela, baina, bueno, elkarte batentzat hori erabaki behar du beraien zuzendaritza taldean eta bertan bere izena nolabait zerrenda batean agertuko dela, gero argazki publikoa eta ordezkaria bertan dagoela, inork ez zuen ezetz esan, ez? Horre esaten dut, ba bueno, pues interesa ba piztu zuela guztia. Hau da, euskararen aldeko urrats berriak eskualdean emateko pres zegoen jendea eta pres zeuden erabilak. Eta bueno, ba hor agertzen diren gero egia da badaudela igual elkarte batzuk bueno, arnazugunea deitu dezakegunak edo momentu baten sensibilea. Nervio rugby taldea adibidez Amurrioko edo eskualdeko rugby taldea edo Aiarra Dantza taldea oso euskararekiko sensibilea berezia dute. Hoiek aitzindaria ibiltzen dira, ez? Eta hoiek erabili ditugu egia da ba nolabait bueno, abidea irekitzeko, ez? Baina badaude beste batzuk, bueno, pues hor ikusten duzu ez mendi talde batek, mendiko laguna, bai, sensibilidade ere badauka, baina, bueno, ba, bereien estatutuetan euskara ez dakit agertzen den, eta agertzen baldin bada, ba, modu sekundario batean, ez? Eta lata guztiz ere, ba, bueno, aurrera. Ikastetxena aipatzen dut, hori izan da gakoetako bat, nik uste dut ikastetxe, horren beste ikastetxeak, eta horren ondo sintonizatzea gurekin, kontuan hartu behar dugu hor, 9 udalerri, ikastetxe bat gutxienez, baina adibidez Laudion,
hiru edo lau ikastetxe, Amurrion beste hiru ikastetxe. Ordun horrek esan nahi du, bueno, kriston erresolta dugula, hor guk nik horrela ikusten dute ikastetxena, hor pentsa zenbat familia mugitzen dira inguruan, bera, sintonizatzen baldin badu. Zurrunbilo, momentu honetan, Euskal Gintza Kontseilua sortzen duen zurrunbilo, transmititzen baldin badu ikastetxoietara, bueno, sortzen den, sor daiteken indarra eta hor mugitzen den indarra itzela da. Osea, familie, zenbat familien gana bakarrik ailegatzea, lor dezakun, badiez, azkeneko adibide izan zen Euskara eguneko ospakizuna aman komunian egin genuela, bueno, hori itzela izan zen, eta hori horri esker izan zen, ez? Orduan, sortu zen zalantza, horatzen dut hasieran eztabaida horietako batean, sortu zela, jo, berriro ari gara Euskararen etorkizuna hezkuntzaren alorrean jartzen. Eta kexatzen ziren, ikastetxe bateko zuzendaritza, zuzendaria horatzen dut, aipatzen zuela. Berriro ari gara Euskararen etorkizuna arlo akademikoaren bitartez, Euskararen bitartez, egia da, eta gure zalantzak eta horregatik saiatu ginen elkarte gehiago, sektore zabalagoetako elkarteak txertatzen, ez ateko eta lortu genuen neurri handi batean. Baina beste alde batetik ere, realitate bada, bueno, pues, erabileraren alorrean, ikastetxek, eskolek, eskolak eta ba hor, aukerak, bueno, itzelak direla. Erabileraren alorrean. Ez bakarrik arlo akademikoan ezagutzen dugu, eta nolakoa den, eta nolako aurrera pausoak eman diren. Hori horri esker izan da. Ez hezkuntzaren alorrean egin den lanari esker. Baina bestean, erabileran ere, bueno, pues hor daukagu aukera handiaz. Bale, aurrera orduan, bueno, helburuak markatu genituen, ba, eragile zein norbanakoen topagunea, izatea, eraginkorrak, ba, hori ere, ba, hau da, hemen gaude gauzak, berriak edo gauzak, modu eraginkor batean planteatzeko, eta ez genuen horren beste ikusten, ba hori ba, Euskal Alkarte gaude hor, eta ez, bueno, erortzeko, eta kriston beldura nien neu pertsonalki, bai, erortzeko dinamika zaharretan, edo bentsat egoteko, jo, ba momentu baten zaintzazioarekin berriro gaude hemen, elkartzen ginean, imaginatuko dezak esu, ba, elkartzen ginenok, bueno, pues, más konozidoriak, la txaritu gure artean, ba, hainbate rollotan, egonda, eta ardu norrek ere, claro, así eran esas dos, a ver, hemen, nik uste dute arrakastetako bat izan dela hori, lortzea jendea bileretan, esatu koño, fulanito etorri da, eta hau ez da, gero hitz egingo du konpromisi buruz, bueno, ze eskatzen zaiera eragile hauei, egia da, ba, eskatzen zaiena edo eskakizun maila, konpromiso maila, baino aurpegi batzuk ikustea, bukatzen zen, jo, ikusi duzu, etorri da, fulanito, etorri da, ez dakiz zen ikastetxe erlijiosokoa, orain arte, segurazki, horrelako dinamika batean parte hartu ez duena eta prest dagoena jarraia, esan edute, ari gara hitz egiten bost bilera, eta bost bileretan egotea, ez bilera batera eta listo, ez bost bileretan egotea eta hausnarketa batean parte hartzea. Gogo eta gune bezala ikusten genuen, koordinatzeko, ba horre, proposatzailea eta referente bateratzailea hor esaten genuen eskualdean ikusten dugu, ba, falta dela momentu batean bertakoa, badaude referente, badago topagune adibidez, Euskal Herri mailan, badago kontseilua momentu batean, edo, ez dakit, aeka korrika pasatzen denean, referente, baina eskualde mailan ez, eta hori ere beharrezkoa da. Jendea tokiko referenteak behar ditu, eta momentu honetan, bai, existitzen dira udal bakoitzean, ba, existitzen da eka, edo existitzen da momentu baten ikastola, edo existitzen da ez dakizien Euskal Alkarte, baina, eskualde osorako, interlokuzio aktiboa erakunde publikoekin. Hau herri ekimena da, guztiz herri ekimena, baino egia da, erakunde publikoekin harremana funtsezkoa ikusten genuela lehenengo momentutik. Eta gero aipatuko dugu, zelan ikusten dugun harreman hori proposatu dugu modu konkretu batean. Hau da, ez dute parte hartzen zuzenean, igual beste, aipatu da beste adibidetan, talde eragilean, baina bai harreman badagoela, ba, gure kasuan teknikarien bitartez, ez? Euskara teknikariak, udaletako euskara teknikariak parte hartzen dute kontseiluan, eta bereekin harreman zuzena daukagu. Baina, ez, hasiera batetik argi ikusten genuen, politikoke, zen dut, euskara zinegotziak, edo alkateak, edo, dana dalakoak, ba, ez genuen egok ikusten hemen parte hartzea, eta horreztabaita sortu zen, nola lortu, gero diru eskatzera joan gara, eta diru laguntzak egon dira.
ez lortu dugu, bueno, itxarmen gintzaren bitartez. Orduan, interlokuzio hori, olako erakunde bat osatzea, 43 elkarte atzetik eta joatea erakunde publikoen gana, barri dago, bueno, ba, interlokuzio hori lortzeko, ba, garrantzitsua zela, erakunde sendo ez. Eta nik udumen utziko dut jarrituz, horren ze bestela. Horrera, eh? Hanekin, edo horren guan. Bueno, pasatu dezakegu, ze hau, bai. Badakizue, burokrazia nolakoa den, ba, alta erroldan eman behar dugu bai Eusko Jaurlaritzan, estatutoak egin, gero gazunean ere alta eman, gizarte segurantzan, gureak izan ditugu, batzutan gauzak online egiten dituzu, eta ah, ez da, gertu hemen zuen papera, eta on, izuna daukazu, eta bueno, gauza guzti hauek ni baino asko hobeto jakingo dituzue, eta guk bizi izan ditugu, baina politika izena da, bueno, vale, parte hartzea beharrezkoa da, gure elkartean edo bai, gure kontseiluan. Konpromiso maila ez dira oso altuak. Hemen bereizten ditugu bai kideek dituzten konpromisoak eta bazkideek dituzten konpromisoak. Kideak etorri behar dira gure kontseilutara. Urtean hiru kontseilu egiten ditugu. Aurten egin genuen lehenengoa otsailaren 12an, bigarrena ekainaren 3an eta azkena egin genuen urriaren 14an, bai, ezta? Hiru kontseilu ez da inbeste, eh? Gero bai, egia esan da, segun ze proiektua ditugun eskua artean, ba, bueno, bilera bereziak egiten ditugu, edo lan talde bereziak egiten ditugula, baina ez da inbesterako lana. Orduan, kideak, haiek bozka egiten dute, edo proposanamenak egin, elkarlanean eta kontseiluak hartzen dituen erabakiak lotesleak dira kidentzako? Ez. Nahi badute, partu arte dezakete, aurrera egin dezakete gure proiektuarekin, gure dinamikekin, eta ez badute nahi, ez dute egiten. Gu posik gaude, ze denon batera egin dugu eta denok aurrera egin dugu gure bideekin eta gure helburuekin. Bazki, kontseiluak hartzen dituen erabakiak aurrera eman behar ditu, bai, lotesleak direnentzako. Bozkak behin galdetu zidaten, kideen bozkak eta bazkideen bozkak berdinak dira? Bai, hemen dagoen alde bakarra da bazkideek dirua jartzen dutela. Daukagu diruekarpen zehatz bat? Ez, bakoitza jarri du bere elkarteak alde duen izana, bai. Eta egia zan urte bukaeran kide batek ere jarri du. Esan du, bai, gu soberan daukagu, harritzekoa da, baina gu soberan daukagu diru hau zuentzako. Bai, orduan, bueno, hori gure gauzak dira, orain kide dira, 40 elkartea ziginen, elkarrekin, orain 43 gara, haiek noiz utzi dezakete kontseilua nahi dutenean. Bai, abizatzearekin nahikoa da. Baina momentuz ez da hori gertatuko. Eta funtzionamendua, ba, pizkat azaldu egin dut. Urtean hiru batzar egiten ditugu, gu kontseilu esaten dioguna, bertan adosten ditugu ba, urtean egin beharrekoak. Egia da, 2016an gure lehenengo urtea izan zenez, ba, bueno, plangintza eta hor osatu behar genuela. Orduan gure pauzua pizkat aldrebez egin genituela. Lehenengo kontseiluan eurizaparrada bat jaso genuen, zer nahi genuen egin eta nola, gero hori pizkat borobildu, ideiak taldekatu eta bueno, hartu honenak, eta bigarren kontseiluan adostu genuen. Bai, talderagileak proposatu zuen zer egin nahi genuen urte horretan, eta kontseiluak onartu egin zuen talderagileak adostutakoa. Egin genuela ze AFA diputazioko diru laguntza lehenago agertu zen, orduan guk ja sartuta genuen diru laguntza eta gure proiektua, 2016ko proiektuak sartuta genituen eta hor arriskua izan genuen, bueno, horren kontseiluak esaten badigu ezetz, ba, bueno, galduko dugu, baina dena ondo atera egin da. Bai, taldera gilean, barkatu ez taldera gilean, gaizkira korri dut. Bueno, langilean inaiz, haiek beharrezkoa ikusten zuten, ba, eguneroko gauzak eta martxa polit batera emateko beharrezkoa zela pertsona bat egotean, orduan lan erdiko lana daukat, oso posik, gainera aukeratzen dute ordutegia eta dena, eta nire gauzak egiteko aukera daukat, orduan oso ondo. Eta talde espezifikoak, ba, hori da, zerbait berezirik agertzen denean eta ba, beharrezkoa da guztien laguntza izatea eta guztien ideiak eta parte hartzea, orduan, pues talde bilera bereziak eta egiten ditugu. Hau pizkat kolokan daukagu oraindik. Hau ideia zen, hau ideia zen, bai, asamblea irekiak eta guzti hori egiten dugu informatiboa eta gardentasuna hori bai betetzen dugu. Baina buletina hori gure ideia zen hilean be, osea, bilean behin egitea, baina aurten ezin izan dugu gauzatu. Orduan urrengo urterako, ba,
hor pendiente daukagu. Eta taldera gildeak oso garrantzitsua da. Bai, horre agertzen da, bueno, zemaiztasunarekin biltzen garen, eta gero taldera gileko partaideak zeintzuk diren kuriositate modua, man ikusteko, bazkidea, ba, horre Laudioko ikastola, Murriokoa, Rugbi taldea, Murriokoa ikastola zen duen, Basalarrinia Euskaldu topaguneko ordezkaria, ba, gero AEKako ordezkariak, bueno, ba, Euskal Gintzako egia da, ba, horre taldera gian mugitzen garenak Euskal Gintzako jendea garela, baino, bueno, momentu adibidez gania asmoa, hasierako asmoa zen hau berriztatzea urtero, ez, edo hiru urtean behin, bueno, edo urtero berriztatzea edo joatea aldatzen, ez, eta hori da buruan daukaguna. Baina egia da baita ere guk ez dugula sentitu, ze hasierako asmoa edo beldurra hori zen, jo, badaude, bagaude berdinok, badatoz eskatzera ez daki zer, batzar bat antolatu, eta, bueno, ba, hori ez dugu sentitu, eta jendea oso begionez proposatu zaienari heldu dion, eta eta gustora, egia da taldera gileak, bueno, ba, taldera gilean egotea soportatzen dela lana, baita ere, ba, erabakitzeko orduan, bueno, pues, pues, horre, taldera gileak erabakitzen du, ez? Naiz eta gero asanbladak edo kontseiluak onartu edo, bueno, kontseiluak norabidea markatu, ez? Nola bait. Finantzak eta publiko eta pribatua, hemen ere orekatzea beti duki dugu, ez? Pues, diru ekarpen publiko eta diru ekarpen pribatua. Bueno, hori lehenengo urtean bete da, eta ari naizen kontatzen hori urte beteko guztia, badiru iturri propioak bazkide jarritako dirua. Eta zeni jarri du dirua, zatu, bueno, ba, ze hori da Euskal Gintzan eta herri ekimen guztietan dagoena, nondik elortu dirua, bale, erakunde publikoa daude, bueno, pues hemen egon dira ekarpenak era guztietakoak. Sindikatu batek jarritako 200 € edo Euskaltegia jarritako 300 batek jarritako 1000 € edo pues zuzenean joan gara eskakizun horrekin eta gainera lehenengo momentutik portzentaiak hemen ez dira agertzen, baina ustu 150-150 edo hori zen ideia eta pizkat bai. Instituzioa pizkat altuago izan da, baina bai. Bueno, hor diru laguntza izan dugulako. Badakigu Euskal Gintzan erakunde poder adquisitivo desberdinetakoa daudela. Nik uste dut momentu batzutan ere hor planteatu eta ez dugu lotxarik izan behar eskatzen dugunean beste erakunde herri ekimen sortutako beste erakunde ekarpena egitea. Eta batzutan, esan dut, pues, ni ikastolen munduan mugitzen naiz, antolatzen denean ara euskaraz bat, dirua lortzeko, ikastolari eta hor, eragile asko parte hartzen dute. Nik adibidez, momentu batean, hortik hartutako, ikastolak, diru hori nolabe beste buelta bat edo, ez, eta ekarpena egiten duela, ez dakit beste herri ekimenerako, nik uste mugimendu horiek eman behar direla. Bestela, askotan sortzen dira erreferente batzuk, ez, erreferenteak izan dezakegu, gainera, hor daudenak, bakorrika, arau euskaraz, bestelako jaia, kilometroak, ez, eta ematen du beste guztiok, eta gainera, ekimen txikia baldin bada, ez dago la hor eskatzerik, ez, bueno, guk hori ez genukan, esperientziarik ez genukan eskualdean, eta ekimen gehienak, pues, diru publikoaren bila joan izan gara, bueno, pues, honetan hori esperimentatzen ari gara, eta momentuz jasotzen ari gara, bai. Gauza eskaintzen diozu, bueno, batetik, talde eragilean parte hartzen duela eta zuzenean hartu emanetan, baino baita ere izan norke egongo da prestutasun gehiagorekin diru emateko, ba bueno, beraien estatutuetan, beraien jardunean euskararen normalkuntza helburu duten elkarte horiek oso prest daude eta bueno, egia da diruarena eskoa ba badela kontu bat buruhauste handiak, baino momentu funtzionatzen ari dena, ez? Instituzioekin akordioan bai. Bai, hau hasierakoa zen pizkat nola eratu zen, nondik geto zen eta zer egin nahi genuen, eta orain ja... Zer? Bai, bos minutu. Bueno, bazkarazke. ba, bueno, diabetzaren amairuan elkartu ginen instituzioekin. Aurreko bilerak eta aurreko harremanak eginak zeuden. Eta orduan egun horretarako nahi genuen ba, instituzioekin akordioa sinatu. Hau zen, ba, hasieran akordioa sinatu, hau elkarlanerako akordioa sinatu, eta gero udal bakoitzarekin hitzarmena sinatu. Batzuk, bueno, batzu, bai, gutxik, aurreko lanak eginak ekarri zituzten, orduan egun horretan sinatu egin zuten, bai akordioa, bai hitzarmena. Beste batzu, ba, bueno, bakizun dolako diren, udal bakoitzak bere ritmoak ditu,
Orduan esan ziguten, bueno, hemen parafro bat gehitu behar duzu, niri beste erazkin bat ekarri bat didea urtarrilaren hasieran, ez dakiz zer. Orduan, noiz bukatu dugu hitzarmenak sinatzearekin? Ba, orain abenduan. Baina, bueno, lortu izan dugu, bai. Nola izan zen, haiek egin behar dutena, da, bueno, Euskara Teknikaria etorri behar du gure kontseiluetara, urtean hiru kontseilu ditugu, eta elkarlana eta informazioa bi aldetara bideratu behar dugu. Hori da udalen beharrak. Eta diru ekarpena egin, biztanlegoaren arabera, bai. Eta gero, kontseiluak duen ba, bete beharrak, ba, udalarekin, ba, hori informazioa langileekin eta Euskara Teknikariarekin egunerokoa ez, bueno, egunerokoa ez, baina erraza egin behar dugu, eta guk, ba, bai, diru ekarpena dugunez, ba, gero zuriketa egin behar dugu. Bai, eta haien logoak erabildi. Ez da oso komplikatua. Eta Aiarako kuadrilla ere hor dago, ba, akizuela, 9 udalerri ditugu, baina gero Aiara Murrio, Artziniega... Bai, hemen udalerri, Urduña Bizkaia da. Orozko Bizkaia da. Beste udal batzuk ez daude kuadrillan. Arrankudiaga, Arrankudiaga Bizkaia. Orduan da, kuriosoa, ze beste aurreko adibidean eragertu da, gara non, Euskarak lortu du, erakunde publikoa lortzen ez dutena. Osea, eskualde natural batean, baina lehen ikusi du aurreko adibidean, ez? Adibidean, zari Euskaren adibidean, erakunde publikoek lortzen ez dutena, kasunetan Euskara eta Euskal Gintzak. Lortu du, batzea, eta hau eskualde naturala ditzen dugu, batzuk nerbi goien aditzen zaie, baina Artziniega adibidez nerbiotik urrun dago, orduan, kontu zibili behar dugu izenarekin, baina nerbioi goiena, ez? Bueno, hori. Ba, guk aier aldea esaten gundurean, mapa osoa esaten dugu, eta guretzako guk ez daukagu ezberdintasun hori ikusten. Bai, berdin digu bizkaitarra edo arabarra izatea edo mendipuntan bizitzea edo kalean bizitzea berdin digu. Bale, eta orduan hori, instituzioekin eta izan genuen harremanak, eta gero, ba, ja, benetan egin behar genuen 2016ko plangintza osatu behar genuen. Eta orduan elkartu ginen Luiando, Luiandon Aiarako herri txiki bat da, bueno, Aiarako herri handiena da, baina 1000 biztanle ditu. Eta elkartu ginen hori ekainaren 3an, eta hor plangintza osatu genuen. Nola egin genuen? Ba, bueno, normalean hala egiten dugu. Kontseiluan ordezkariak elkartzen gara, azaltzen dugu zer nahi dugun, eta kasu honetan egin genituen, ba, zei txoko banatu, han ideiak bota eta erabakiak hartu, eta, bueno, eta azkenean mokal ba, beti bezala. Horregatik etortzen dira gure kontseiluetara. Bale, hor zer adostu genuen eta zer onartu genuen, ba, 2016ko proiektuak. Alde batetik, barne eta kanpoko komunikazioak, hau zer da, web horria, Twitterra, Facebooka, esan, bueno, jendeak gu jaio berriak gara eta jendeak ezagutu behar gaitu. Nola lortuko dugu, ba, egiten dugun guztia, kanporatu behar dugu. Bale, eta hor dun, orain gaur egun erabiltzen diren sare sozialetan eta egon nahi genuen. Bale, bigarrena izan zen udako kanpaina. Beitu, ja, ekainan gaude, ekainaren 3an, eta udako kanpaina zari, no? Hitz egiten hasi ginen, esan genuen, bueno, ez du biliko gara, baina udako kanpaina zorra izan zen. Esan genuen, bueno, udalerri gure jaietan ibiliko gara, eta pegatina batzuk diseinatu genituen, euskara ari du, eta pusikak, umeentzako pusika banatu genituen. Orduan zer lortu genuen, udalerri guztietan azaldu ginen, jaiegunetan, txupinazo momentuan, edo... Baskari bai, potentetan. Txupinazo egunean. Lortu genuen udaletzeko botatzea globoak. Goratzen duzu, ba, globo pilo bat, pegatina jarri gurea, eta balkoetik botatzea. Ekintza simbolikoa eta 5 minutakoa, baina... Bai. Oso harrera ona izan dugu eta oso horra zaizen zaigu. Ze, deitu, haizu, zure herrira joango naiz, kontseilu, Aiaraldeko Euskal Gintzaren kontseilu ditzen duzut, eta arazorik ez, momentu honenetan jarri ginen, txupinazoan, ez dakiz zer, gure pusika bota, gure... Eta oso lagunkarria izan ziren Laudioko buru handi mitologikoak. Hau oso polita da, ze gure ekintza aurrera egin genioen, eta batean haiek esan zuten, zuekin egon nahi dugu. Orduan, haiek etorri dira gurekin jai guztietara, buru handia jantzi eta gurekin ba, pusikak eta pegatina banatu dituzte. Orduan, borobildu egin dute. Gure logoa, gure hori, duzuen hori herri guztietan ikusi izan dute, baina buru handiak ere eta buru handien filosofia gurekin bat egiten dute. Ze haiek euskaraz egiten dute eta ez dute umere jotzen. Orduan, oso pozik egin begela. Bai. Bueno, Aiaraldeko euskararen agenda. Hori, beharrezkoa ikusten
euskarari potentzia eta nabarmentzea, no? Ze egiten zen Aiaraldean eta pizkan lotura hori lortzeko. Eta egiten duguna zer da, urritik aurrera, egun kartel, ateratzen ditugu berean eta gure lurralde osoan banatzen dugu, eta gero bai medizinen bidez edo WhatsAppen bidez edo Telegramen bidez bidaltzen ditugu kartel horiek, PDF-an edo GP, bueno, argazki bezala, edo eta baita bakarriko itzorduak gogoratzen ditugu. Hori nola lortzen dugu, ba, kontseilukideek haien itzorduak edo haien ekintzak edo haien berri ematen digute, euskara teknikariek ere udaletzetatik eta antolatzen dituzten ekintzak eta azaltzen dizkigute, eta bueno, gero Aiaraldeko komunikazio lehioa hor daukagu, eta haiek ere horren hasi dira euskararen agenda egiten. Orduan, pos denok batera egiten dugu, bai. Euskararen eguna, gure elefantea. Bai, bueno, euskararen egun elkarrekin aldarrikatzea izan zen, erabaki genuen kontseilu horietako batean, bueno, bagoa zerbait elkarrekin aldarrikatzera, eta euskararen eguna gertu, bueno, gertu, segun hau oporren aurretik zen, eta ausartu egin ginen, eta joan zen gero eta handiago egiten, eta bueno, eguna suertatu zen benetan, kriston jende pila elgartuen, ez da egiten, normalean eskualde mailako elkartza egun horretan izan zen Amurrion elkartuko ginen, eta Amurrion elkartu ginen, baina etorri jente, ba, aipatu dugun udalerri horietatik, orduan hori egin gabe zegoen, oza, lehen aldia zen horrelako zerbait, eta beldur handia hor herri bakoitza begiratzen du berera eskualde askotan bezala. Bueno, alortu genuen jendea, ba, 2500 pertsona inguru hurbiltzea, bueno, pasada bat izan zen, jendea, baina, bueno, hiru sarrera Amurrion antolatu genuen, zutabe modukoa, jendea egin zen noinez, eta gero plazan elkartzen ginen denok, eta ikusgarria izan zen, ez? Hori azkenengo gauza antolatu genuna eta joi, ba, izan zen kriston, bueno, energia, ez, jasotzea momentuan ikustea fruituak, ez? Ereindakoa, ba, babak ematen eta hasi zela. Eta gero jendearen konpromisoa asko adin tarte ere umeak dantza bat antolatu genuen, koreografia bat eta horren bueltan dantza, kanta, koreografia horren bueltan, ba, jendean mobilizatu egin zen ere. Hori da, bai, eguna oso polita izan zen, baina aurreko lana ere garrantzi handia izan zuen. Aurreko hilabetetan landu genituen konpromisoak, gure leloa izan zen Aiaraldea euskaldun, konpromisoak eta maitasuna. Jende askok esaten zigun, jo, konpromisoak ze hitz potentea, nik horri ez diot utziko eta konpromisoak, baina maitasunarekin ez dugu inor behartuko. Nahi duzun konpromiso maila hartu dezakezu. Eta jaso ditugun konpromisoak izan dira, bueno, ba ni euskaraz, bueno, euskal musika entzungo dut, nik hemendik aurrera txakurrari euskaraz egingo diot, arekin euskaraz egiten zaituko naiz, eta bueno, eta beste batzuk askoz konpromiso potoloagoak jartu dituzte. Adibidez, Urkidetzak eta, bueno, esan du hemendik aurrera bere dokumentu guztiak elebietan jarriko dituela eta orain arte zuen egiten, orduan bakoitza bere konpromisoak hartu ditu eta horrekin aurrera egingo du, orduan aurreko lana ikastetxeek ere garrantzi handia izan zuten, oso unitate didaktiko polita erabili egin zen, eta ikastetxe guztiek unitate didaktiko bera erabili dute, eta bakizu haiek nola egiten duten, bueno, hau ez dut erabiliko, beste hau bai, hau moldatuko dut, hau, baina denok aurrera egin dugu eta denok batera, eta orduan, sensazio hori nabarmendu egin dugu, eta nabaritu egin da de ez gaude hemen bakarrik, ez gaude isolatuak eta denok bat egin dugu. Eta hori dela eta ere beste kide berri bat etorri zitzaigun. Orduan aurreko lana potentea izan zen eta orain gure erronka da konpromiso hoiei jarraipena egitea. Bai. Eta gero bueno, gogo eta jardunaldiak izan zirela egingo dugu aurrera ja, bai. Urriaren 14an hor egin zen kontseilua, bai, eta hauze da, bai, hauze dira azkenak. Eta urrengoa, zeian, urrengo data otsailaren 3an daukagu urrengo kontseilua. Igual datuko dugu. Bai. Baita ere urrezko makila eta Mikel, bueno, hemen dira ikerketa edo lan egiten ari dena eta guri kuriosoa eta, bueno, pozgarria ere bitu zaigu eta beste aldetik laudion ematen duten urrezko makila aurten zera, kontseiluari eman izan zaiola eta bueno, ba, baita ere polita eta hunkigarria. Eta horrengo data otsailaren 3an. Eta horretan gabiltza, nik uste dute, bueno, zerbait
Ez, komentatu duguna eta hortze. Vale. Eskerrik asko bioi. Bai. Amaitu egingo dugu, baina galdera, ekarpen, zalantza. Apa, bueno, aritu zarie azaltzen, kontseilua sortzeko hasieratan, ez? Baginen lau bost eta zerbait berri egin genuen, egin nahi genuen, ez da hortik, eta baginen lau bost zeintzuk zineten? Pertsona, ez izena, bai. Non kokatzen dugu lehen azitxo hori, ez? Lehen azitxoa, euskaltegian, euskal elkartean, errugbi taldean, adibidez, euskal gintzaren bueltan, beste forotan eskualdean ja parte hartu izan duen jendea. Baina elkartu ginenean, bai, zerbait berri hori egitearen beharra, edo bintzat ez ginela bilduko gauza bera errepikatzeko, argi geneukan sortu zela, ba, azkenik elkartu dira hor gauza batzuk eta posibilitatu egin dute egoera hori, ez? Eta hasia izan zen, baina gero egia da topatu dugun erantzunari esker jarraitu izan duela bai aurrera. Eta bestigarren galderatxoa da bai, eh? Hor oinartien egon zareten euskara elkarteek inoiz auki duzue pertsona bat liberatzerako baliabiderik, iraukerarik? Hor zuek topagunaren bitartez, Manuel. Ja, baina, bueno, esan dut, zuek, zuek. Euskara elkartena, adibidez gania, eskualdeko euskara elkartena realitatea ere, bueno, txikia da tokikoa. Esan dut, Laudioko basalarrinia, ba, Laudion kokatzen da, hogeita lau elkartea Jaran, Belaiki Baranbion, eta gero Orozkoko ordu egoaz ere zegoela. Bai. Beste li barik, Zer politea indarra batuta posible dikela. Bai, claro, baina honek ainditzen zuen. Claro, guk ere eskema hori euskara elkartena, jo, ba, ez dakiz erretik, nik euskara elkartea eta batean baino gehiagotan egon naiz, baina hor badago sentsazio batzutan ere, bueno, pues erretako bideak ez errepikatzeko gogoa. Eta euskara elkarteen dinamikak beharrezkoa da, baina ez da nahikoa. Ez da nahikoa. Eta orduan euskara elkarte batek momentu honetan daukan dinamika eta daukan funtzionatzeko era horrekin ez da nahikoa. Eta honekin saiatu izan gara trascenditzea hori eta jotzea, ba, beste sektore batzutara. Dago. De hecho, bueno, pues euskara elkarte, bueno, hitz horiek ez dira, o sea, dira erabiltzen ez dut kontseilua, bueno, hori Aiaraldeko euskalgintza kontseilua, ez da, hor sektore nola implikatu jende orain arte bere burua ikusi ez duena euskaren aldeko dinamika batean, eta guk hori bidean esaten genuen, bueno, konpromiso txikia handia bakoitzak berea erabaki desan, eroso sentitu dadin, eta gero desberdinak, anitzak, eta niztasun horri garrantzi eman genion. Orduan, bat batean agertzea, pues, ez dakit zein elkartekoa hortik, pues, igual egingo zuen konpromisoa oso txikia zen, baina, bueno, guretzat hori garrantzitsua. Eta horrekin, egia da, bueno, horrek ematen duena kolorea eta niztasuna. Ez? Gero konpromisoan sakontasuna, bueno, pues, horre ez da bai da dago, ez? Baina, baita ere, adibidez, urbildu zitzaigun elkarte bat, eta zen genion ezetz. Ba, genekielako bere realitatea, bueno, futbol elkarte, futbol taldekoa. Ez, eta mila eta piko edo bi mila daude horren guruan, bazkideak, ez dakiz, bueno, horri izan genuen, itxaron, ez, izan genuen, itxaron, eta asmoa dugu, bale, esango diogu baietz, baina esango diogu baietz, eta kompromiso batzuk, horren truke, ez, betetxaren truke, edo, bueno, dekusiko dugu nola ematen duzun pausu hori, ez. Zorionak, benetan zuen burua garrasmatzen da, itzeleko ariketa edarra. Ba, etengabeko hori, hor dago eta urte bete. Bai, Joseba, galdera bi. Bazkide, kide eta osotara berrogeita hiru erakunde dira, elkarte dira. Horietan, hizkuntza praktika nolakoa izaten da? Euskaraz funtzionatzen duten erakundeak, hori da. Osea, badago denetik, ez? Aniztasuna hizkuntza praktikei dagokionez. Gero hori, nola kudeatzen duzu Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluan? Bidaltzen dituzten ordezkariak euskaldunak dira, edo...
Bai. Oie ziren bigalderak. Bai, Euskal Gintza Kontseiluaren funtzionamendua, eguneko unean euskaraz egiten da, batxarrak eta komunikazio informazio guztia. Naiz eta azkenengo, egia da, azkenengo Euskal Gintza sortu zen, nik uste dut opagunan hori maiganean jarri dela, aspaldian dela, erdalere mutara nola llegatu eta zen nola parrema, eta gure eskualdean badago. Euskara ez dakien, bueno, zurenean ere. Bale, guk orduan euskaraz. Baina egia da erakunde funtzionamendu asko que gazteleraz egiten dutela. Orduan, guk ikusi genuen, lortu genuela jartzea, beraien agendan, oza, jokei taldea, el audioko jokei taldea. Pues, euskararena, ez hitzaien pagatzen burutik, bai, norbanakoi, bai, baina elkarte bezala ez, eta apaten agertzea gu, begira, Euskal Gintza Kontseia, no? Euskal Gintza Kontseia, euskaren normalkuntza eta beste, eta zue parte hartzea, karo, ba, horrek suponatzen zuen, zuzendaritzara eramatea, segurazki batzarara, bai, oie, ¿qué hacemos? Nos metemos en el consejo, pues gazteleraz egingo hartuko zuten erabakia, baina euskararen aldeko guk uste dugu urratz bat hartu zuten. Gazteleraz hartu zuten erabakia, bai, segurazki bai, elkarte askotan. Bueno, pues guk horrekin jokatu behar dugu. Gure eskualdea, aialaldea eta euskalago beste leku askotan, gurea hori da, ba, kontzientzi, Manek Sagirrek esaten zuen da jardunaldietan, ez? Ezagutza eta erabilera, nik uste kontzeptu berri bat asmatu behar dugula. Hemen, ezagutza zati erabilera. Ze, araban esaten da, bale, ezagutza bai. Iera gaur egun kalean, elkarte, eta elkarte da hoien erreflejoa. Esaten genuen, kirole elkartetan, oza, benetan egiten baldin bada eskualetan, zenbat gazte parte hartzen duten, eta euskara ze gutxi erabiltzen den, hori bada, orduan, bai, horrela, horrela da, errealitatea. Eskarrik asko. Bai, txai. Aba, bueno, sorionak hori hasteko. Eta galdera bat. Esaten duzu Euskal Gintza eskualde naturala egituratzea, edo behintzat egitura bat, udalek lortu ez dutena, aldundiek lortu ez dutena, bai? Eta ez duzu pentsatzen lorpen hori baliatzea udalek erakarrita kontseilura, edo ez, edo kontseilua izango ez den beste egitura batera, baina kontseiluak nolabait lidergo hartuta eskualdea egituratzen jarraitzea baita arlo udal mailan edo, esan nahi dut. Erabakiga hartu da, zentzu batean, udalek ez partez izateko kontseiluan, udal teknikariak bai, baina teknikariak ze puntutan ordezkatzen dute, ze potere duten horretan, ze almen udala implikatzeko. Galdera litzake, udalek izango lukete edo lekua kontseiluan edo horretaz berbaina? Teknikariak parte hartzen dute, baina alkatekin harreman zuzena dugu. Banan-banan hartu deitu alkateari eta hau sinatu horretik, beraien bulegotatik pasa, banatu talde eragilean, eta fulanitos dakin horren gana, bestearen gana, eta hori egin dugu. Bulego lana egin dugu. Baina, egia da, zuk esaten duzu nildotik. Nik uste dut eskualdean historia egiten ari garela bakarrik zentzu horretan, ja. Egituratzen ari dan, udalek, sinatzeko akordio bat, zaborra biltzeko eskualdean urteak eman dezakete. Eta segurazki, handik urte betera, bertan bera utzi, ez direlako ados jartzen, Amurrio eta Urdunia. Ikustea sinatzen zen egunean horre Urdunian egin genuen, ez? Bai, instituzioekin akordioa. Udal guztia, joan ziren. Eta alkate bakarra, oza, bederatzi, bata ezin izan zuen, eta ordezkaria bidali zuen. Eta zen gurekin, Euskal Gintza Kontseilua egin genuen Urduñako alondegian. Esan edut, esela, oseguk zalantza genuen, agertuko ziren. Zaten, bueno, ostira larratxalde batean. Urduñako jaietan. Urduñako jaietan, eta murrio, ozera, talkateak urbildu behar ziren. Bueno, pues urbildu ziren, sinatu zuten argazkian agertu ziren denak, gero argazki, talde argazki egin genuen, eta gukor, esaten duzun hildotik, bai, neurtzen ari gara, eta egia da, euskararen prestigio esaten dugunean, hau bat ibidez, eskualdean balburuetako bat hori dela, euskararen prestigioa eskualdean, oso, euskara horrez dauka, zenote, euskaraz egiten diren gauzak ez dute, bale, ba, honen bitartez lortzen ari gara, egituratzea eskualdea, gu badakigu, maia politikoan nola baiteko begiratzen digutela minbidiaz. Bai, eta hori, bueno, neurtzen eta ikusiko dugu, ez? Baina bide bat badago horre, argi dago, bai.
udalekin gertatzena, udalen presentzia edo maila politikoaren presentzia handiagotzen den heinean, bueno, pues badakigu horrek ere daños colaterales, ez? Eta bueno, momentu zeroso gaude honekin eta gaina urte bete pasa dela, eh? Eta ikusi behar dugu, baino eskualdea egituratzeko, bai. Balio duela. Kito, eskerrik asko islari eta hurbildu zaudeten guztioi.